Etxeko armairuk askotan erabiltzen zituen gauza diferentez beteta dazko. Telazatilek, arropak, poltsak, fularrak, hoietan da erabiltzen zituen gauza horiek hartu, eta behaiekin, ba, gauza politekin lizkeu. Imaginapuzi jo pixka bat jartzi da kontua, adibidez, holako motxila da. Bueno, izan daiteke edozein soineko, poltsazar, fular, erabili dezakegu, motxila hori egiteko. Beti ere ez daiela puntu izan eta ez daiela estirau. Bestetiken, barruko forru egiteko erabiliko ditu praka batzun barrenak. Lehenengo tizakin markako deu. Zen neurritako egin nahi den poltsia. Zabaleran emango dizko 32 bat zentimetro. Eta luzeran 43. Behin markauta moztu ingo dutela. Kontuen izan tela hau doblien daketela. Bizati behar ditegula, aurrita atziteko. Vale. Behin nahi deun neurrita moztuta, hartuko deu forrue iteko erabiliko deun tela. Hau baita ere aurreta atzeiteko, bi beharko ditu. Eta ingo deu gaineko telizengoana, gainin jarri. Neurri behar denin moztu alizateko, hartuko ditu horratz buruzuriek. Eta horratzakin eutxiko dugu. Oingo deuna da, forruentzat poltsiko bat. Luzeran emango dizko 25 cm eta zabaleran 22 dakena mantenduko dio. Moztuko deu. Eta oraingo jouna da dobladiluek hartu iskinatan. Doblako dizko iskinak gutxi gora bera zentimetro bat. Beko parti izangoan are zentimetro bat tolestuko dugu. Eta goiko parti izango dana lehen da bizit zentimetro bat. Eta ondoren 2-3 zentimetro, pare bat nahiko izango gaita. Hau da gelditzu zaiguna. Orduen, eingo deuna da, goiko parti izango dan honi joskura bat eman lehen da bizit makinan. Kontutan izan, makinan joste deun dana eskuzte josi dezakegula. Oinartuko dugu orduan forrue eta forruen alde baten, zati baten, poltsikue josiko dugu. Hortako, gutxi gora bera kalkulako dugu nun nahiko genuken poltsikoa jutia. Ez? Ba, zentruen adibidez. Konturizan, hemen joskura bat eman berkula, zentimetro batekue, eta ertzotan ebai, eta barrenien joskuri emango dula. Orduan, gutxi gora bera erdialdea eta goraldea posizionako dugu. Eta, ingo deuna da, horratzakin eutxi, josi alizeteko. Horratzak, poltsiko esku hemendik sartuko dugu. Orduan, horratzak jarriko ditu horizontalian. Hola, aukeri dakeu josten nahi gean bezala, horratzak bertan eduki alizeteko. Vertikali jarriko bagenituzke, ezingo genuke.
gustatzen bezala, poltsiko egin da gelditzea. Eta baina ingo deuna da, forrue, forruekin josi. Urteko jarriko dugu. Gainien. Eta josiko deuna da, luzeran ertz batetik eta bestetiken. Hortako berriro, horratza jarriko ditu. Eta berdin egin behar du baita ere, generuekin. Gainetik ikusiko dan, tela honekin. Alkarren gainen jarriko ditu bitelak. Eta, josi behar dugu, bi ertzetatik. Eta baita ere, barrenetik hau. Eta bilen artien sartuko ditu, lokarri zatitxo batzuk, bi lokarri zati egin behar ditu, gero sokak pasau alizeteko. Orduan, 11 zentimetro inguruko bi lokarritxo ingo ditu, tolestu, eta bi telan artien sartuko ditu. Eta joskura bana, josteakuen hemen gainetik pasako dugu. Makina. Hauei vertikalki helduko jo. Vale. Orduan, hemen ditugu oiala eta forrue. Orduan, egin behar duguna da. Oialak ditu ezker eta eskubi, josita eta barrena ere bai. Eta hau da, gaineko partia. Nun, esku sartu alizengo deun. Eta generuen, dazkeu, ezkerreko eta eskuineko parti josita, baino barrena ere, barrena josi gabe. Eta goiko partire bai. Ordu ningo deuna da, goiko partia da, poltsikoa esku sartu dezakegun toki hau. Ordu ningo deuna da, oialan goiko partia, eta forruen goiko partia alkarrekin josteko prestau. Hortako, egin behar deuna da, bilek alkarri lotu honela. Joskuran parte hauek, kanpoaka geldioi ez. Hortuen, ontako horratzak jarriko ditugu berrizo. Baina kasu honetan, hilbana ingo dugu arilekin. Hilbanatzea da sartu eta ateatzea horratz hori. Eta hain josi ingo dugu makinan, zentimetro batea, lehen bezala. Eta, ja joskura hau inda, gelditzegu generu edea edo iala barrenetik itxita, bi forru eta generua elkarri josita, eta forruen beko partie zabalik. Ordu nahi ingo deuna da, buelta eman, bata bestin barrun sartu bezala. Hau josi aurretikan ingo deuna da, barrena josi forruei. Ingo deu, zentimetro bat barruraka sartu dena. Eman di joan. Eta hola, ingo deu, hemen joskura bat emanez, forru eitxi, barrukaldetik. Kenduko disko horratzak. Eta sobrau zaizkun arilek, txintxilika ditunak. Eta guain ingo dio hona da. Ja forru josita dakela, buelti eman, kanpo aldeko tela ikusteaz. Hemen ditugu bi kako, gero lokarri jekatia bali ezateko. Lokarrile pasatzeko joskura bat egin behar dio. Ingo dugu markau, 3 zentimetroa, joskura bat ingo dugula.
Eta markautako parte hoietatiken jungo gea makina. Eta hor tartetik pasa behar dugu arile. Orduen, ingo duguna da. Hemen ertzeko joskura hau, ba gure itza txiki batzukin edo aldunekin soltago. Pare bat zentimetro. Eta makina rematako ditu goiko partia eta bekue. Ulertzen? Bai. Hemen ditut 3 metro soka inguru eta desionte lokarri behar deu, zeren soka batek pasa behar du alde batetik besteaino eta kako honekin lotu eta bestiek alde hontatik besteaino eta kako honekin lotu. Eta gero motxila lan egiteko balio behar digu, orduan lokarria desente behar dugu. Orduan, 3 metro pasatxo ditu, erditik moztu. Eta erdika bat hartuko dugu. Korapilo etxo bat zingo dugu. Eta imperdible baten laguntza, korapilo hortan imperdiblia sartu eta imperdiblia gutxiko da eta jungo geha zulbino lekutiken pasatzen zulo batetik eta berdinetik erten berdu, rekorrido guztia eman berdu eta beste soka, beste zulotik eta berriz leku berdinetik erten berdu luzera berdina eman, bizokai bat sartu, ulo hortatik,